Berriak Arnaldo Otegi EH Bilduren Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari gaia elkarrizketatu du Elgoibarren, Saiobente Ermuaran auzoan. Prozesu independentistaz, erreskate sozialaz eta nazionalaz, ezker abertzalearen egoeraz, gatazkaren ondorioez eta barrez mintzatu da. Elkarrizketa luze eta zabalaren esan batzuk dira hauek. Askotan esaten da, nerekin nolabait ere hautsi egin zela tendentzia bat ezker abertzalean, eta egia da ezker abertzaleak beti planteatu izan du duela liderazgoa kolektiboak izan barriela, eta niko horatzen dut Herri Batasunaren kanpainak transizio garaietan eta pues, alako leloekin egiten ziela, ez, alkaterik onena herria, eta etzen inundik inora ere pivotatzen pertsona baten inguruan proiektua eta bar. Baina nik uste dut ezkerraltzalea lider handiak duki dituela, niretzat Joni Dioraz lider bat izan zen eta mundu guztiak onartua, Periko izan zen bezala, Jokin Gorosti izan zen bezala, Itziar Aizpur izan den bezala, Telesforo izan zen bezala bere garaian. Esan nahi dut, ba, Floren Aviz, bere garaian ere bai, ez? Ez dut aurkitu sasoirik onenean, uste dudalako frustrazio puntu batean dagoela gure jendea. Horretan nik uste dut emozionalki eta politikoki presoen gaia sekulako pisua hartzen ari dela eta hartu duela. Eta beraz, horrek badu nire ustez pisu eta garrantzia handia gure animo egoeran, ez? Uste dut animo egoera baten inguruan hitz egiten edo hitz egiteri badagola momentu honetan. Ta animo hori nik aurkitu nuen oso pulso bajoan ezker abertzalean eta independentismoan orokorrean, baita EAarekin, Aralarrekin eta barrekin. Eta dakaten intuizioa, eta ni askotan intuizio gizona naiz, dakaten intuizioa da ez, animo estadu hori aldatzen hasia dela pixkanaka. Ez dut esaten guztiz baikorra naizenik horretan, baina uste dut pixkanaka, eta gehien bat nik uste dut egiten ari garen lanagatik dela, oda jendea entzun, jendea antolatu, jendearekin hitz egin, animo estadori pixkanaka igotzen ari dela. Noretzat oinarrian badago beste funtsesko faktore bat, eta da, Kataluniako herriak konklusio bat atera du, eta da, edo estadu propio bat egiten dugu, edo Espainiar estatuak ez gaitu errespetatuko sekulan. Eta ezin izango dugu ere gizarte justuago bat eraiki. Beraz, estatu propio baten aldeko apusten du. Herri honek oraindik ez du konklusio horretara, ez da konklusio horretara, heldu. Bestea beste, oraindik herri honek ez duelako lehen aipatzen duen eztabaida hori egin. Eta nik uste dut hori dela lehen urratsa. Hori egiten baldin badugu eta konklusio horretara heltzen bagelin bagera, eta nik ez dakat inungo zalantzarik konklusio horretara helduko garela egunen batean, ez dakit noiz, baina ez denbora luzean, orduan hasiko gera benetan marrazten zein ibilbide egin behar dugun. Berpiztu behar da berriz, eta uste dut horretan batzuk badaukagula ardura berezia, ez? Berpiztu behar da berriz kontzientzia nazional hori. Zen eta nire ustez kolonizazio hori badago. Eta uste dut horretan urratsak, atzera urratsak handiak egin ditugula, ez? Eta beraz, hori funtsesko faktore bat izan behar da, kontzientzia nazionalena. Bestela oso zer izango da zen prozesu martxan jartzea. Ez dut esaten bakarrik kontzientzia nazionaletik eta termino identitarioetan egin behar den prozesu hori, baina bai hori elementu funtsezkoa izan behar dela. Gure barne bizitza osoa euskaraz egiten dugu, euskaraz egiten dugu. Eta beraz, uste dut norbaitek pentsatzen balin badu euskarak etxaia duela ezker abertzalean, tronpatu egiten da goitik bera. Guk ardatzean daukagu, baina realitatea ere kontuan hartzen dugu. Askapen eta askatze prozesu batean refundatu behar balin bada independentzia proiektu hori, horretan alor sozialak duki behar du sekulako pisua. Zertarako gizarte justuago bat egiteko. 200.000 pertsona daude Euskal Herrian langabezian, hemen arazo sozialak larriak daude, hainbat zonaldetan eta hainbat pertsonekin, eta zein izan behar da lehenengo neurria? Lehenengo neurria da inor ezin dela bazterrean utzi.
inor ezin dela bazterrean utzi. Eta hori da lehentasuna. Eta lehentasun hori dago, lehentasun guztien gainetik lehena. Eta beraz, filosofia horrekin osatu behar da, interes herritarra defendatu nahi duen gobernu bat. Eta beraz, gastu sozialari buruz hitz egiten denean, guk esaten dugun lehena da, baztertuak diren sektore guzti horiek ezin dira botata utzi. Eta hori da lehentasuna. Trenaren aurretik, bai. Infrastruktura handien gainetik, bai. Eta beste gauza batzuen gainetik, ere bai. Arreskate nazionala oso labur esan da buru jabetza barreskuratzea. Guk buru jabetza barreskuratzen ez balin badugu, ez dago aldaketa sozialik herri honetan. Hori da guk transmititu nahi duguna. Herri honetan aldaketa soziala egiteko buru jabetza barreskuratu behar da. Ni horretan oso angitista naiz, ez? Hau da, programa. Hau da, nik uste dut, gu izango garela indar determinante bat datorren parlamentuan. Determinantea, oso. Orduan guk, euki behar ditugula eskuak irekiak, akordiak luzatze egiteko, mundu guztiarekin. Baina programa baten inguruan. Eta guk esaten duguna da, guk programa horretan ditugu hiru gauza bat. Erreskate nazionala, erreskate soziala, eta gatazkaren ondoriak orain dipendiente daudenak horri irten bide bat ematea. Horrekin jungo gera, eta ez gera jungo dokumentu itxi batekin. Guk orain oso esfortzu handia egin behar dugula inbertsioak egiten herri momentuan. Oda, nik uste dut herri honek behar duela barriro ere bere burua reseteatu eta barriro hasi. Baina ez gera zerotik hasten, eh? Akumulatu dugu sekulako esperientzia, akumulatu dugu sekulako balio humano eta politikoa, baina nik uste dut reset egiteko momentua heldu dela. Eta da, bueno, goazen diagnostiko bat egitera eta goazen berriz ere hastera. Eta nire ustez oso importantea da hasi berri horretan herri momentuan bolkatzea. Estatu batek norbait garaitu egiten duenean txikitu egiten du. Eta Espainiar estatua balin bada are gehiago. Beraz, estatuaren ametsa izan da independentismoa txikitzea. Zergaitik egiten dituzte akordiak orain? Hori da egin behar dugun gure burari galdera. Zergaitik ez dute torturatzen orain? Torturatzen momentuz azken urteetan egon dira kasua, baina zergaitik gutxeago? Zergaitik ez gaituzte ilegalizatzen? Zen eta garaituak izango baginen, txuntxitu ingo gituz. Zergaitik ez dute egiten, ez dutelako. Terrenua irabazi dugulako, eta nik perspektiba horretan jartzen dut, eta nik erosaten dut, ez da behar daiteke terminoak, eta ni ez naiz horretan sartu. Ni poste naiz, 50 pertsonak atzara dazkutea. 50 baitu gutxiago daudelako.